Egun guzti hori, ongi etorriak hemen, Hernani, Biteri kulturgunean gaur goizean zehar ikusiko dugun txapelketa berezi honetara. Esan, aurrezku ligako bi saio ikusiko ditugula goiz honetan, B saila eta A saila arituko dira hemen lehian. Txapelketa Gipuzkoako dantzarien biltzarrak eta Hernaniko udalak antolatu dute. Eta hemen lehian 27 dantzari gazte ikusiko ditugu goiz honetan zehar bi kategoria ezberdinetan, lehen kategorian B sailean 14 arituko dira dantzan, eta A sailean bigarren erronda batean beste 13 dantzari ikusiko ditugu dantzan. Lehiaketa da, dantzariak oso gazteak dira, urduri, oholtza aurrean, familiar eta lagunen aurrean arituko direlako alduten hoberena eskainika dantzatuz. Beraz, mesedez bi eskari. Bat, mobilak itzali. Eta bi, dantzariak dantzan ari diren bitartean mesedez ez sartu atera. Konzentrazioa galdu dezakete eta pena bat da, lan handia egin dutelako, holtza gainean alduten hoberena eskintzeko. Mesedez bi eskari horiek, eurentzako oso une garrantzitsua baita biziko duten hori. Eskari horiek eginda, jarraituko dut aurkezpenarekin. Aurrezko ligako B saila orain sariazko da, esan dut, 14 dantzariak dela oholtza gainean, 2011, 12 eta 13 urteen artean jaiotakoak dira guztiak, bi dantza eskainiko dituzte, Herribera eta Legazpi 8koa. Hori egindarreko lana, baina lan horrek saria du, saria merezi du, eta hor mahai horretan ikusten dituzue da prest. Lehenengo 3 sailkatuek trofeoa eramango dute etxera eta gainerako guztiek gara ikurra, guztientzako baitago saria. Eta noski, txapelketetan sari horiek nork, erabaki nork, banatuko ditu hor aurrean jada eserita eta prest dagoen epaimaia, 3 kidek osatzen dute epaimaia, Katerina Kola Oiartzuarra, Jose Luis Baldeko Tolosarra eta Olatz Azkue Lezoarra. Epaimaia, sariak eta dantzariak aurkeztu aurretik, noski lanean egon edo ondoan izango diren laukote hau, laukate Hernaniarra, aurkeztu beharrean gaur musikariak, Manes Zabaleta lehen ahotsa, Mikel Ortiz bigarren ahotsa, Julen Beraza silbotea eta Inigo Arzaius atabala. Aurkezpenak, banditzak, ezaugarriak, eskariak egin ostean, hasiera emango diogu lehiaketari. Lehenengo dantzaria, ongi etorria eman diezaiogun, Aitor Saralegi da eta Leitzatik dator.
bigarren lehiakidea, Errenteriatik dator, Mane Ferrato. Ongi etorria emango diogu Legazpitik datorren June Osinalde.
Hurrengo dantzaria Ixone Lorenzo da eta Lezutik da. Ongi etorria Nerea Etxeberriari Amasa Bilagonatik dator.
Hurrengo dantzaria Errenteriatik dator, Malen Plata. Hurrengo dantzaria Errenteriatik dator hau ere, Janik Narbarte.
ongi etorria Nora Eskuderori Legazpitik dator. Hurrengo dantzaria Errenteriakoa da, Izadi Arbelaitz.
dantzaria Legazpitik dator bera, Araitz Mantxola da. Hurrengo dantzaria, Errenteriatik dator, ongietorria Xalbat Maier.
Ongi etorria emango diogu Paule Bergarari, Amasa Bilagonatik dator. Hurrengo dantzaria, Aiatik dator, Noa Lertxundi da bera.
eta B saileko azken dantzariaren txanda, laugarrena. Ongi etorria, Errenteriatik dator bera, Udane Zia da. B saileko txapelketa amaitu da, 14 dantzari ikusi ditugu lehian, dantzan, orain 10 minutuko atxeden egingo dugu, horrengo txapelketa zioretik, beraz orain bai, mugitu zentzizkete, eta 10 minutu barru berriko Kaixo berriro ere denoi, txapelketaren bigarren zatiari ekingo diogu, Haurreskoligako A saileko saioari ekingo diogu. 13 dantzari izango ditugu hemen lehian, oholtza gainean, aurrekoak baina gazteago, 2008, 2009 eta 2010 urtean jaiotakoak dira guztiak. Bi dantza eskeniko dituzte, Ultamotz eta Agurra. Epaimaila, berdina, lanean hor daukazute, Katerina Artola Oiartzuarra, Jose Luis Vallejo Tolosarra eta Olatzazkue Lezoarra. Musikoak, jada ere, entzun ditugu, Txukun, Leno, orain ere beste, Manes Zabaleta lehen ahotsa, Mikel Ortiz bigarren ahotsa, Julen Beraza silbotea eta Inigo Arzalluz atabala. Hor daude saria prest. Lehenoko oharrak, helduak asko hobeto portatu dira. Hori esan beharra daukat, mesedez ez mugitu aulkitikan dantzariak dantzan ari diren bitartean.
mesedez, eta beno, ondo ere bai, ez da mobil bat ere entzun, beraz eskerrik asko guzti hori. Eta mesedez, aurrekoa baina gazteagoak dira, konzentrazioa eta urduritasuna handiagoa da, beraz mesedez ez mugitu, bale? Ohar hori eta eskari hori egin ondoren, orain bai, lehiaketari egingo diogu. Lehenengo dantzaria Lezotik dator, ongi etorria Gorane Bilai. Bigarren partaidea Lezotik dator bera ere, Hugo Aro.
Hurrengo dantzaria, Errenteriatik dator, Alaia Gomez. Hurrengo partaidea ere, Errenteriatik dator, Amale Michelena.
dator, ongi etorria, Ane Perezi. Hurrengo partaidea lezoarra da bera ere, Amira Zabaleta.
Zazpigarren partaidea Errenteriatik dator Helene Pikabea. Hurrengo dantzaria Lezotik dator Amaiur Iturbeda bera.
Hurrengo dantzaria Errenteriakoa da, Jare Urkabizkaia. Hurrengo dantzaria Legorretatik dator, Laia Ilarreta.
solaria, Errenteriatik dator bera ere, Aide Maia. Ongi etorri emango diogu Errenteriatik datorren Maier Elizondori.
sailaren saioa amaitzeko, azken partaide eta dantzariaren une iritsi da, Lezotik dator Noa Zabaleta. Txapelketa amaitu da, sailaren saioa ere amaitu da, orain epaimaila hartu beharko dugu erabakia, gogoratu saila bakoitzari begira, lehen 3 sailkatuen trofeoa eramango dutela etxera, baina guztientzako ere oroigarria egon bat dagoela, mai horretan inguruz daitezke bezala. 5 minutu barru, espero, epaimailaren erabakia edukiala, sari banaketa egin. Epaimaiaren erabakia ezagutzeko une iritsi da, sari dunen izena jada eskuetan. Esan dugu hasieran, txapelketa Gipuzkoako Euskal Dantzari Elkarrak eta Hernaniko udaletxeak antolatzen zutela, eta sari horiek banatzen nahi justu, hor izango dugu Aitor Uizi Hernaniko Kultura Zinegotzia eta berekin batera lanean, epaimai lanean aritu diren Olatz Azkue eta Katerina Artola. Beraiek emango dituzte sariak, orduan dantzatu duten urrenkeraren arabera lehenengo oroigarria eramango dute, eta ondoren 3 bat horrela bat. Orduan, besaileko dantzariei dagokienez, oroigarriak emateko unea, lehenengo oroigarria, Aitor Saralegirentzat. Bigarren oroigarria, Maren Zerrato. Hurrengo sariduna, Nerea Etxeberria.
Malen Plata. Yannick Narvarte. Isabi Arbelaitz. Araitz Manchola. Shalbat Maya. Paule Vergara. Noa Lerchundi. Eta Udane Zia. Denek oroigarriak eskutan, orain 3-2 sailkapen hori eta hor dauden trofeoak jasotzeko unea, hor daude 3ak zai. 3. June Osinalde. Bigarren sailkatua, Ixone Lorenzo. Eta gauko txapelduna, kopa hori, Legazpira doa Nora Esquero. A saileko saribanaketa. Oroigarriak lehenik, Alaia Gomez. Amale Michelena. Amira Zabaleta. Elene Picabea. Amayur Iturbe. Jare Urretabizkaia. Laia Illarreta. Aide Maya. Mayer Elizondo. Eta Noa Zabaleta.
dantzari horratzean badakite 3 lehenak direla, beraz kopa etxera eramango dute. 3. sailkatua Ane Perez Lezoarra. Bigarrena, Gorane Pila Lezoarra. Eta Asaieko gaurko txapelduna, Lezora doa txapel hori, kasotan kopa hori, Hugo Aro. Eta txapelketa guztien amaieran, txapeldunek agurra dantzatzen dute, beraz, Nora Eskudero Legazpierra eta Hugo Aro Lezoarra.